ba, hemen ekarri ditugula olako erikagai batzuk, eta batzuk aseak, asetu egiten gaituzte, baina beste batzuk goxe gehiago ematen digute. Bai. Joango gara ikustera? Goxen ikustera. Goxen ikustera. Ze horrek, Bidal, kontraesana ematen du. Bai, baina ulertuko dugu, Geurpen ematen dio, arapotx, aprobetsatuko dugu, sabi ez dago lagurekin, geur, orduen horregatik hamen deukaguz gure janariak eta hor dagoz. Oso ongi, oso ongi. Orduan, nik ustut nahiko argi gelditu dela, zein diren asetzen gaituztenak eta zein diren gozea ematen digutenak. Hori da, hori da. Bai. Begiratu, ordeko guingunke batez be kopuru bi batez ere, Maialen. Bai? Alde batetik, kopuru esaten dana beti klasikoa batez be zure adinetik goruz goazenak, Nik esango nunke, gure etzean hau ezagutu dugule gehienetan, honi janarik, hau kopuru hamen dukaguna, zeintzut dira. Orduan hauek dira asetzen gaituzten janariak. Horik izango litzateke, hori batez be, joango ira pizkanaka, pizkanaka eta bere zeintzunarekin. Hor deukaguz. Bai. Eta hor deukaguz ikusita zeintzuk izango diran eta zertarako. Hamen dukaguz, gure barazkiak, berdea batez ere, gero lekaleak, deukaguz hamen gero gure arrautzak, gero frutuzukoak, deukaguz hamen ez bakarri frutulerroak, baite arrain freskoa ere, honik izango litzateke. Eta zer dekuk gurek, batez beurek dekaten euren arteko antzerako izango litzateke, euren osagaiak. Osagaiak dekaten da berezitasuna. Eta berezitasuna zer da, danetara deukagu hamen gure bizitza, jarraitzeko, ez bakarri danetara, batez ero egiten dutena da batez begure gorputzean, astiro-astiro saltzen direla, sartzen direla, sartzen direnaka, pizkanaka, eta gero gorputza joaten da, betetzen, esan dugun, joaten gara pizkanaka, betetzen. Eta hor daukagu lezorrik, hor daukagu, eta hemen ikusita zer dago zen, azelako zagaiat dago zen, danetarako daukagu. Eta horrekin beste aldera. Eta horrekin dozku lagundu, eta dozkune da batez bete eta gustura itxe. Hemen daukagu zoni pesteak, eta batez be... Baina askotan gertatzen da hori nahi dugula. Bai, ze honi teketien da batez be geuse bat. Gehien ataukaten da ez dekila danetarako. Deki bakarrik, karbohidratuak eta koipeak batez ere. Eta horiek gozea ematen digute? Bai, eta begiratu, eta... Hemen daukaguzenak, hori eramaten dut horrik elemento biek eta koloranteak. Eta horrik gozea ematen dute, segeitek ematen dute berriro gozea. Ez dakit. Horritekena da beste, esaten dana, elementu bat. Eta zein de, adikzioa sortzen dutena gure gorputzari. Beti klasiko esaten dugune. Orduen, ematen dutzu gorputzari eta gorputzak handik ordu betera gutxikora bera, berriro daukagu azelako gozea daukaten. Azelako gozea sentitzen duten. Baina ez da gozea daukola gorputzak. Daukaguna da batez be, horrelako adizioa sortu duela, eta berriro eskatzen dutzuela gure gorputzak sartzeko. Eta horretzen dugu, beste kaloria moltzo bat Maialen, eta horrekin goduzkune da, ez bakarrik berriro kaloria gehiago gorputzari, ekarriko du kontra kaloriak esortzeten duena batez be gorputzan. Zer izango da, beti loditasuna eta pixuaren goratasuna. Bai, horrik usten ditugu ez da, jogur gaingabetuak... Azukrea dara maten guztiak. Guztiak, hamen, gozokionik esaten diezena bati, bolleria inguruko guztiak, izango dira. Frutazuk industrialak. Hamen dukaguz, gure koloranteak batez ere, eurekin. Muesli eta zereal komertzialak. Horri, komertziala zertarako, beti horren adizio, horren aditiboak. Batez behor dukatena de argitagarbi, eure saltzeko behar dutena, hori, sartu behar direla adizioaren inguruan nondi. Zentzumenen bitartez, hongo da, batez be, begietatik, bai ez bakarrik hortik. Gero, dastamena, bere kimika egiten duena da, engantxatu esaten dena gorputzari adizioa sortu, eta horrekin dutena kaloria gehiago gorputzari.